gizon eta emakumeen berdintasunerako legea. Gizartea genero bereizkeriaz kezkatua zegoela eta 2005 urtean Eusko Jaurlaritzak emakume eta gizonen berdintasunerako legea sortu zuen. Sexu bereizkeria ezabatzea eta bizitzako arlo guztietan emakumeen eta gizonen eragin, integrazio eta aukera berdintasuna sustatzea helburu zuena. Horretarako, legeak hainbat betebehar azaltzen ditu, sexu diskriminazioa ekidituko delakoan. Baina, zein da egun dugun egoera? Zuhiltzaile ez hitz eginez gero, nor datorkizue gogora? Eta erizaintza aipatzen dugunean? Medikuak aldiz? Zenbat aldiz entzun dugu emakumeok gidari txarrak garela? Estatistikek ez diote hori ba? Muchos hombres se quejan de que las mujeres conducen mal, y tienen razón, pero la culpa no es suya, sino de los tíos. Y es que las mujeres conducen mal porque los hombres las ponemos de los nervios. Situaciones como estas se dan en Euskadi todos los días. Venga, Maite, mete ya la primera, que si no nos salimos de aquí. Y en cuanto puedas, cambia de carril, que hay que tirar para la izquierda. Y ojo que vienen coches por detrás. Mira, Pachi, cállate de una vez. ¿Lo ven? Ya se te ha calado. Ya te he dicho que me dejaras conducir a mí. Otra idea muy extendida es la de que las mujeres no saben aparcar. Esto también es cierto, siempre que haya un hombre ayudándolas. Eso es, muy bien. Dale, que hay sitio. Pero gira un poco, mujer, que te cabe. No, que así no te cabe, endereza. ¡Se acabó! ¡Aquí se queda! Si es que no tienen ni idea de aparcar. Ya te digo. Legeak komunikabideetan mezu eta hizkera sexistak dituen edozer debekatzen badu ere, zer aurkitzen dugu egunero telebistan? Heard violation, vulnerable obscenity, warning Mr. Forever. Why, Mr. Ward? Why warning now? Why? Are you speaking? Why warning? It's normal, yo again. Normal. Emakume perfil guztiz estereotipatu bat. Gehienetan gizonarekiko menpekotasuna erakutsiz eta naturaltasuna baztertu. Legeak gehien bat betebeharrak instituzioetan ezartzen ditu, eta bertatik eragiten saiatzen da. Bueno, batzuetan. Es lo de la ministra de Sanidad y Política Social, la Leire Pajín, ¿verdad? Que es una chica preparadísima. Yo tengo que decir que cada vez que la veo la cara y esos morritos pienso lo mismo, pero no lo voy a contar aquí. Askotan, hitz egiten da burka erabiltzea emakumeen aurka doala, edo lapidazioa, edo ablazioa. Baina zer deritzogu egun gure herrialdean indarrean jarraitzen duen erlijioaz eta bere agintariek igortzen dizkiguten mezuez? Un párroco desata la polémica en Italia al culpar a las mujeres de la violencia machista. El sacerdote colocó en el tablón de su iglesia de Lerici una carta en la que acusaba a las mujeres de haberse alejado de la virtud y de provocar los instintos con su forma de vestir y de actuar. Gure burua zati batean atzean ezkutatzea erabakitzen dugunean, ez zaigu ondo iruditzen, gizarteak inposatutako ideia jarraitzagatik egiten dela argudiatuz. Bai ordea, gu ez garen gorputz operatuen atzean ezkutatzea. Zergatik, ez al dugu hori ere gizarteak inposatutako ideiei jarraiki egiten? Gizon eta emakumeen berdintasunerako legearekin, hainbat aurrerapauso lortu direnik ezin daiteke ukatu. Lan berdina egiteagatik emandako ordainsariak, emakume bortxatuei ematen zaizkien laguntzak, kultura parekidetasunez bizitzeko egiten diren saiakerak, amatasuna arazo izan ez dadin jarritako baldintzak. Hala ere, oraindik ere, lan batzuei generoa ezartzen diegu.
Oraindik ere entzun nahi ez diren hitzak edo nahi ez denan ipurdia ukitzea ez da bortxaketa kontsideratzen. Gaur egun, emakumeok oraindik ere ez dauzkagu aukera berdinak kulturako arlo askotan. Ezin dezakegu dantzari dantza bat dantzatu, kiroletan gutxietsiak gaude, noski igerik eta sinkronizatua izan ezik. Oraindik ere aurra izaterakoan amak hartzen du bere gain kargarik handien. Txikitatik sistema patriarkal honek eraginda balore batzuk barneratu ditugu, eta horiek deuseztatzeko eta benetako berdintasuna lortzeko ez da nahikoa legeak, instituzioetatik debekuak edo laguntzak jartzea. Beharrezko ikusten dugu hezkuntza guztiz hezkidetzaile bat bermatzeko indar guztiak bertan ezartzea.